legislatura que ha sido intensa, en la que la ciudad se ha puesto en marcha, creemos, como dice nuestro lema, que todavía hay que hacer mucho más. Baina hiri honek aurrera egiten jarraitu behar du. Eta proiektu gehiago aurrera eramateko gaitasuna izan behar du. Hori da hain zuzen ere gure egitasmoan jasoko diran proposamen eta proiektu berriak. Eta gu garbi daukaguna da, Gipuzkoa sendoago bat egiteko ezinbesteko dela ekarren artean lan egitea. Erakunde guztien artean, Gipuzkoako eragile guztien artean. Eta funtsezkoa da beraz, udalaren eta foru aldundiaren artean, eta udalen artean, hiriburuaren eta foru aldundien arteko harremana estutzea eta ekarlana bultzatzea.